Orduan hasiko da, esan bezala, basaki taldea, lehenengo argazkia, hau. Bueno, ez dakit zer dan, ez? Horren badaki zer dan? Ez dakit ez dakit horrela. Zer? Irazika bezu irazikako balio du bakarrik, Zer bakizue? Sería ez nizkoa asmatzea, baina bueno. Pasatia ez egarri ez duen? Gaua. Gaua? Gaua zuloa? Publikoa. Publikoa? Zerez. Vale, ez da betako ezer, vale? Vale, eso que iba a hacer, bien, a ver, ¿No? ¿Se va a quitar el 20 seguro? Ilerria. Ilarria. Abeslaria. Bertso saioa. Bertso saioa eta Kotxea. kotxea bale ez da baitako ezer. Iaba. Honekin igual asmatu dezake norbaitek agian. Eko zaila izaten jarretzen du, baina bueno. Ia hain zaila da igual ez. A ver, basatiak, zer dago zuen? Bertsolaria. Bertsolaria. Trampa ezan dengo azten, trampa ez da. Jon Maia. Jon Maia. Ontza. Hortza? Ontza. Ontza ez da ontza. Ez du marrotzen? Dotula baino kaskarra ez dugu, beste marrotzen du. Eski aurreko azten bakarren tanden batek etxean amazkutzatik, jatu nire alkula baino, tanden bat alkula baino etxean amazkitu. Hone bai. Bueno, ez da getuko, Ontza. Ez ziteken ontza, baina ez da ontza, Ia ba? Ia zein da? Horrela eskuntza de pilla. Bueno. Irazi, ez ez da no? Zuek ez? Irazi da no? Badina gezu zeba izat? Baina hor, berez egon, bezeta jatzen. Ia basatiak? Entrenatzailea? Maradona? Zuek? Intermediokoa? Intermediokoa? Ez da horietako baino. Zen da intermediokoa? Ia ba, beste dakenduko Bueno, horrela ya oso horreza da, Irazia no? Bueno, oso horreza, dakenduko, ¿cuál es? Josu badakigu, baina? Txirik, Basatiak? Argiñano? Presidentea? Hori ez da zer, Urkullu. Urkullu? Madrileko entrenadorea. Madrileko entrenadorea? Bueno, Urkullu da, Iñigo Urkullu da. Madrileko entrenadorea da, Iñigo Urkullu da. Ez da presidentea horrekin. Oizen baten buruan, Urkullu. Bai. Iñigo Urkullu barri bat zaken, presidentea izatea. Vale, gauza lehenengo apuntua, kiti pasaketza. Ia, horreko arraziago, txetan zuen, eta gaztia hor. Eta honekin bakarrik ez ondo daitegia, Honekin bakarrik jakin daitegia. Josu zein da bai, ez? Josu arpegia jarri du jarratxo arpegia. Ia, basatia, zintzen da? Basatia bakizue? Itxa basatia bakatu, txerriku gixe. Frontoia? Suárez. Zeltako entrenadorea. Entrevista, bale, ez da horretako bat ere. Frontoia? Ia, bai, da?
Ia, txorriko bixe? Beha Madrileko zer? Beha Madrid. Mourinho. Iñigo Martínez. Iñigo Martínez. Arbela. Erropa denda. Erropa denta. Hola, Mourinho da. Mourinho da. Bai. Manchester, Liverpool, Mourinho da. Punto baita ere ekin ipasazta berriro, Ondo da. Ia aurrekoa, txanda ekin ipasazta da. Eta argazkia. Hori da. Ia ekin ipasa. Everest. Aizkorri. Everest, vale, va esta, horietako ezer. Bueno, esmatea hori zintzen ezinezko da, baina bueno. Iti pasa? Txindoki. Alarriko mendikatea, vale, esta horietako ezer. Horreia, listan bat agertu da hor. Listan bat agertu da, eta nahiko esanguratua baina, Ia bai, jatzi, kiti pasa, barrio zerbait. Kiti pasa, ez? Zure, ez garri zuen, zer? Zer? Agina? Nola agina? Sasieta zabortegia? Ez da hoki, ez da. Ia beste bat. Ia, begiratu ikustetan ari. Ez daki? Hor ikusten da elementu klabe bat, eskina baten, Sasieta zabortegia, eta txarra, zortzeko. Ia, kiti pasa, balko zerbait? Ez, kiti pasa? Honenak? Ezer. Pasatiak? Zer? Zumaia, ez. Motorra, ez. Beste bat? Venga, beste bi. Ia bat? Què passa? Txirrindularia. Bizikleta. Txirrindularia eta? Bizikleta elektronikoa. Bizikletaren? Elektronikoa. Elektronikoa? Ez da bitako bat ere. Ia, hemen korri hau pertsonikoa da, ez? Ez da bizikleta pertsona egiten barkoa. Txatu pixka. Zer? Ia, idatzi. Iti pasa? Ezer? Aramburu. Zer? Aramburu. Bularia? Aramburu? Bai, histori, bale, ez. Euskal Teleko. Euskal Teleko bat? Rizprum. Rizprum, ez horietako bat ere? Arrastorik ez, honenak? Kiti pasa, zuen altxanda? Bueno, futbolean bai, txindularitza? Kontador. Ezer. Inkut, sasoko bat.
Herria honena, Antioko jatetxea. Antio jatetxea, Antio jatetxea, Antioko jatetxea. Txiko jatetxea. Antio. Vale, ez da hori. Vale, ez da hori. Ez da Antio jatetxea. Vale? Zer? Horretuko dugu bai, ez? Ea, beste bat. Antioko informazio museoa. Antio Fronte Museoa. Beste? Antioko informazio museoa. Vale, ez da hori ere. Vale? Beste kenduko dut. Honena? Zerrez. Zerrez? Tio. Tio? Mikel Serrano. Zer? Mikel Serrano. Mikel Serrano? No Mikel Serrano. Bai, Mikel Serrano da. Laugarren proba, azkeneko proba izango da, zer da zer proba. Orduan, proba hori baino lehen, ingo duguna da apostua, hau da. Daukazuen puntuatik jarri dezakezu jokoan nahi ez duen kopurua. Edo dena, ezerrez, erdia, zati bat. Orduan, zer da zer, dana eskatzen bat bazuen, ingo duen epaia da puntu horiek gehitu, eta bestela puntu horiek kendu. Orduan, dezakezu jokoan jarri, daukazuen puntu kopuru dana edo kopurutako bat, bale? Orduan, berreun puntu dauzkanak, azkena baldin bada, jarri dugu jokoan, ikusetan gehiena, aurre egiteko, aurrizkatu beharko du. Aurrean doana, beharra ez aurrizkatu beharko gehiagi, orduzu ikusi hori. Aukera dago, buelta mateko zerkapenari, apostoren arabera, bai? Ordu beste horrelen idatzi, kopuru bat. Nahi zuna, badien zuzte aurrek alden, beharra ez gehiagi. Orduan, dena eskatzen aldi batzu ez erra zerren panel guztia, orduan puntu horiek egiten duzu bestela, puntu horiek egiten. Orduan guztiak horrekin batu bat zuen. Bai? Gero, galdera bakoitza bat baita den, orduan zuten puntua, baina panel osoa asmatu edo ez, dago jarritakoa, gehitu edo gehitu duzu. Gehitu ondo, jarriko ondo zuen horrela, eta zuzkerde zuen proba dima, hasi. Gaioteko, Zoi azizte zuena? Zoi azizte baita ere, bai? Bai, azik, puntu bat. Bai, azizte bat, ikutik ezero. Bai, azik, bat zuen. Zoi gara izo baita ere? Bai, kene hor nien barriko duzen bat. Zema bat zuen, zema hor nien hundia ez? Ez egunez. Zema hor barra nahi duro bai. Ez dut bat egizan bat dut eta. Listo, Rontano? Lehenengo panela, basati entzat. Egon zaizuen gaia izango da, ordenen jarrita dagoen bezala, puntuko tokia, bale? Hau da, desertua, oiana edo basoa eta sumendia. Bai? Zer? Erreza da? Bona, duzko dut erreza da, zaki? Ia, lehenengoa, ia, basatiak animo, lehenengoa, Amazonia. Oiana edo basoa. Vale, horrengoa, Etna. Desertua. Desertua horrengoa, Gobi. Ez zain, erreza, Gobi. Sumendia. Sahara. Desertua. Desertua. Vesubio. Hau finala da. Sumendia. Sumendia. Irati. Basoa. Oiana da basoa. Eta Oma. Sumendia. Oma Sumendia. Ia da, erantzunak. Amazonia oiana da basoa hori ondo, erantzun bat ondo. Bigarrena Etna Sumendia da. Bai, Sizilian dagoena Sumendia da. Gobi desertua da.
Sahara bezala hori ondo da erantzun hori, bai. Vesubio sumendia hori ondo, guarz banago. Irati horien nago basoa da, eta Oma, Bizkaian nago, eta bueno, horien nago basoa baita ere, basoa da, basoa, bale? Batzuk erantzun batzuk ondo, beste batzuk gaizki, orduan ere beste dut zenbat jarri izan jokoa. Bueno, bigarren txandan. Bigarren lagun panela, hau da. Kasutan, Txerriku Bixei taldea da parte hartuko duna, eta izango da, bueno, ibilgailuak eta marka ezagunak. Hori da zuentzako tokatu duan gaia, bale? Ibilgailuak eta marka ezagunak. Hau da, motoa, autoa edo kamioia. Bai? Bai? Ia ba, lehenbizikoa Vespa. Vespa, zer da, motomarka, automarka edo kamioi marka. Toa. Motomarka, Lexus. Motoa. Motoa, MAN. Kamioia. Kamioia, Harley Davidson. Motoa. Motoa, Ferrari. Autoa. Autoa, Iveco. Zidin mesedez, Iveco. Autoa. Autoa, eta Volkswagen. Autoa. Nagusik egintzat, autoa, bueno. Ia, soluzio horiek, zakipanik, baina oso hori ondo da hon. Vespa motomarka da, bai hori ondo. Lexus automarka nagusik egintzat. MAN kamioi marka da, horreino pertsona ondo. Harley Davidson, hori motomarka da. Ferrari ez, MAN, kamioia esan dute, esan dute, MAN, kamioia, bai, hori ondo diko baina da, bai. Ez Lexus moto esan duzu eta autoa da, Lexus, hori da. Lexus moto esan duzu, banekin bakar bat, zola ondo horren. Ferrari automarka da, Iveco kamioi marka. Esan dizut. Eta Volkswagen automarka. Bale, bueno, dos mundia horre zazpitik ustete bost ondo diga ezki, bueno. Bueno, bagoaz aurrera, ia, jarraian, urrengoa, kasu honetan, iti pasatatearen zan. Hau bak iti pasat. Ia, zuen kasuan, zetokatu da, hirugarren panela. Hirugarren panela, duko leku ikusgarria da, bai? Orduan, Amerikan, Asian edo Europan dauden leku ikusgarri horiek. Bai, errezarrak, ez? Ia ba, Machu Picchu dago, Amerikan, Asian edo Europan. Amerikan, Petra, Europan, Asian edo Amerikan. Europan, Taj Mahal, Asian, Koliseoa, Europan, Arresi Handia, Asian, Pisako Dorrea, Europan eta Giralda, Europan, Machu Picchu Amerikan dago, Amerikan, Perun, ogarazpan dago, Petra Asian dago. Hori izagit, esan dezuen Europan edo esan dezuen hori. Bai, seguro? Zagirik, Tranquili. Asai, epaile kondo apuntago zula, tranqui. Taj Mahal, Asian hori kondo esan dezuela, Koliseoa Europan, Arresi Handia, Txinak Asian dago, Pisako Dorrea Europan baita ere, eta Giralda, Andaluzian, Sevillan, Europa baita. Zertu gertzen nago, gaizkin ez eraz panela osorik ez, baina, bueno, nahi kondo junda, Eta hi, azkeneko panela. Kasuntan, honen hartaldeak, izango daukera azkeneko panela, esatzeko. Apa honena. Ia ba. Kirolak eta kirolari kopuruak, bale? Batetik bostera, 6tik 10era, 11tik gora.
Hau da, dago dira kirol ezberdinak eta kasutan enorkeze bakoitzak multzo baten sartu. Waterpoloa, zenbat talde bakoitzeko zenbat kirolari. Batetik 5-era, 6-tik 10-era, 11-tik gora. 6-tik 10-era. 6-tik 10-era, waterpoloan. Saskibaloia. Batetik 5-era. Batetik 5-era. Traineruan. 11-tik gora. 11-tik gora. Voleibola. Hili, mesedez. 11-tik gora. Hili, mesedez, Eskualoia. 6-tik 10-era. 6-tik 10-era. Futbola. 11-tik gora. Eta azkenik poloa. Poloa. 6-tik 10-era. 6-tik 10-era ia soluzioak. Bueno, waterpoloa 6-tik 10-era hori ondo zen zuek errezpan dago. Saskibaloia 5 lagun talde dagoitzeko batetik 5-era ondo. Traineru 11-tik gora. Bueno, gure hemengo estropa eta mintzat, 11-tik gora, gero traineru beste batzuk ere badaude, baina... Bai, ondo, bai, tranquil, bai. Voleibola 6-tik 10-era, horrok errezpanago, publikoa esan dago, 11-tik gora zen zuela errezpanago, baina bueno. Eskualoia 6-tik 10-era, 7 jokalari talde dagoitzeko, futbola 11-tik gora, 11 berez, baina 11-tik gora izan bantzake. Eta azkenik, poloa batetik 5-era. Bai, poloa, ez da oso kirol ezaguna ungarten, orduan ikusten trampak izan batetik 5-era, baina bueno, punti erantzun batzuk, Orduan beraz zenbat buelta panelari, bakoitza zenbat apostatu duen. 50 lehenengo taldeak, bigarre txarritu gixek zenbat. Erakutsi. 11. Zuek? 10 puntu eta zuek 155. Aurtengo Mingen izeko talde indartsuna izan da. 570 puntu bi, Kiti pasa taldea. Aurtengo irabaztea, bigarren postuan. Honena taldea, berrenda puntu bi. Hirugarren txarritu gixek eta laugarren pasatia. Beraz, etorren bizi pasatiak. Bakoitza zare tenemos dugu etxera. Eta